errealitatean. Talde baten alde lan egiten dute eta euskaraz bizitzea arras maite dute hiruan dago komunitatea. Eta taldean hiruan hasten da baina ez da hor bukatzen. Arau berri honetan berria naiz baina preso hartu nahi ziguten ta bai lortu ere irudiekin mundu berri bat osatzen hasi gaitezen behingoz marrazten. Berri honetan berria naiz baina ez nago bakarrik. Eskerrik asko.